Korrika ezagutzen duzu? Korrika hobeto ezagutzeko 7 galdera eta 7 erantzun prestatu ditugu. Zer da korrika? Korrikak 45 urte ditu eta jende asko bildu nahi du. Euskaltzale horiek iparralde eta hegoalde osoa zeharkatzen dute korrika eginez. Zergatik antolatzen dute korrika? Parte hartzaileek AEKA elkartea lagundu eta euskara defendatu nahi dute. AEKak euskararen erabilera zabaldu nahi du eguneroko bizi osoan. AEKak ekintzak garatzen ditu euskararen irakaskuntzarako. Zer simbolizatzen du lekukoak? Herri eta hiri askok parte hartzen dute manifestazioan. Iparralde eta hegoaldeko hiritarrak elkarrekin daude euskararen alde. Hau da lekukoaren mezua. Nola parte hartu korrikan? Hainbat modu daude parte hartzeko korrikan. Herritarrok erakundea lagundu ahal du. Eta dirua eman edo materiale errosi ahal du. Korrikan bertan parte hartu ahal du ere. Bestalde, enpresek eta elkarteek kilometroak ordaindu ahal dituzte. Zer da korrikaren lelua eta mezua aurten? Korrikaren lelua euskara gara da. Lekukoaren barnean mezu bat dago. Persona famatu batek mezura idatzi du. Nor omentzen du korrikak aurten? Aurten, korrikak errigora ormentzen du. Errigora ekimen herritarra da. Nafarroa hegoaldean dago. Bi helburu ditu. Ekonomia zirkularra eta euskara sustatzea. Bordalen, zer antolatu dugu korrika ospatzeko aurten? Bordalen korrika guztietan parte hartzen dugu. Aurten martxoaren 14an, larunbat goizean, Euskal Etxeko ide batzuk korrika tipia antolatu dute Bordalen. Arnoaren museotik Euskaldunen plazara. Helmugan edari bat urririk topa jatetxean. Beste alde, Euskal Etxeak kilometro bat errezerbatu du martxoaren 19an gauean, Baxe Nafarroan, Donapelu ondoan, tipi-tiapa korrika.